Bergarako Aritzeta auzora etorri gara gaurkoan, zehazki etxaue azpikua baserrira, eta erle kontuak eta esti kontuak izango ditugu izpide, izan be, Mari Carmen Etxeberriak, etxaue azpikokuak, Gipuzkoako esti onenan sarixa irabazi duzu. Bai, aurten bai. Segaman indian lehiaketan, ez da? Bai, aurten bai. Hainbatetan aurkeztu za lehiaketara, lehenengo aldixea da? Bai, lehenengo filtrua pasatzen da eskualdian deban izeten dela, urte berri eguneko ferixan izeten da eskualdeko lehiaketia. Eta aurten be lehenengo emon doztian, orduan filtro hori behin pasauta, orduan ja urrengo Segamara juten gara. Eta Segaman lehenengo postua, eta publikoan edo, horre euren guztokua zein jan, eta esaten ibili izan nan, lehenengo sarixire bazitzen beba ez da? Baitxa hori be. Bizari. Bai, posik. Ze posakietan da hori izan minut, postasuna ez da? Hombre, alde batetik arro, eta bestek aldetik, horrek ez esaten dutzu lana, itxen duen lana ondo dago lain da. Orduan, primeran, primeran, posik. Ze ezaugarri dako Mari Carmen Etxeberrian estixak, Gipuzkoako esti honenan sarixak irabazi duen estixak? Ezaugarrixa, pentsatzen dut, azkenian da esti oso argixa eta likidua edo esango nuke. Beste badare, estixa normalian denporiak indago gortzen dana, baina, eta gero, gozua, humedade aldetik eta ondo neurtuta, eta, nik uste dut, guzti horrek balkartuta, produktu ona, eta da, jentian guztokoa bintza baiz, da? Ona. Arek, epaimaia osaketan egin kide horrek esango zuen gozua dagoela, baina jentiak zezaten dutzu, proba dagoen jentiak, guztaitxeko zeure estixa? Bai, etortzen dana, etortzen da, erosten da bena, gero etortzen da bueltan estibila, bai. Zelako izaten da lehiaketia, zer egunien bertan faten zai, zuek dagotzuen, etxetik eruaten duzuen estibi pote batekin, pentsaien dut, eta zer hartzen dago kontuan, kontaia soprotxo bat, lehiaketia nundi nola faten dan? Lehenengo eta behin, lehiaketara joateko elkartian egon behar da izena emon da eta registrauta. Eta gero, kokapena nun da esen erliak eta hori dana. Eta gero, norberak atatako estixa, eruaten dan pare bat pote, eta pote bat hartzen dabe eta neurtzen dabe, humedadia, garbitxasuna, potia ondo presentauta izatia, pote txukun baten. Eta, gero nik ez dakiterak beste gauza batzuk neurtuko dituen edo ez, baina horre danak begiratzen dabe, eta gero, esaten dabe zein dan lehenengua, zein dan bigarrena, edo, holan. Behin gainditu eske hori, gero ja Segamakua ja da champion. Bai. Orduan, sari potolua egon duzu orduan. Claro, saia da, zeatik azkenian beste eskualdetan beste batzu dare, eta baten egongo da lehenengua eta da bena, eta orduan ja oinguan norberai emotia, da... Izugarrixa. Bai. Zenbat erlezain aurkeztu zian, lehiaketara, gutxi gora bera? Nik uste dut eskualdetatik 3 gutxienez. Makina bat juntau zinen. Bai, Gipuzkoan mailan, bai. Guazen, hasierara, noiztik, atzien ikusiek, Bai, baina noiz jarri zeben, noiztik agotzu erliak? Nik erlien munduan ez neban bapes ezautzen, eta zinitzen 2011an edo ineban ikastaro batez be frutarbol batzu dauzkatelako eta horren polinizatzioarako. Irakurri neban nun baitzen, erliak oso ona ziela, eta esan eban, ikastaro bat eitxean, oia. Da Fraisoron, jakin eban udazkeneko ikastarua eitzen zebela, eta aurkeztu nintzen. Eta egisa da hortzen gantzatu nintzen. Lehenengo ikastaruan, oso mundu erakargarrixa pentsau jatan, nik ez neban ezautzen, ni baserrixan hasitxakoa naiz. Eta beti ganaua, edo ardixa, edo oiuak, hortua bera, baina erle mundua ez neban ezautzen. Orduan antxe benetan engantzatzu nintzen. Udazken partian azten dira erliak lanian, baina zeure lana pentsatzen dut urte osoko izango dela bai, ez? Bai, erlia zaintzen junbia da.
Lan naundixena udaberrixen izaten da, udaberrixen. Eta hor manejua jakin inbia da. Jakin eta garbi ze ikusten dozun eta ze inbia jakun jakitzeko. Orduan, horren ondoren, ja uda partia, udaberrixak bukatu ala, ja udarako estixak entzen dut zau hemen inguruan. Eta gero, estixa, zuk eruaten duzu toki berezi batera, ez? Estiola batera hain zuzen. Bai, nik hemen hartutako altzak eta, guk manejatzen dugu altzetako estixa. Orduan, nik estiolara eruaten dut, usurbilen apuntautan nago, hor elkarte bada, eta han estiola horretan, kendu estixa, eta, bueno, gero enbota guitzen du, bai. Erle kopuru ez duzu jakingo, erlauntza bakoitzian asko ongo dira, baina gutxi gora bera zenbat erlauntzakin lan egiten duzu eta ze erle mota da erabiltzen duzuna? Nik erle beltza, bertako erle beltza. Hori da hemen bertan Euskal Herrian erabiltzen den erlia, ez? Baina, erle beltza manejatzen dugu, baina egisa da, badago jentia, kanpotik ekartzen da bena, erle gorrixa esaten dutzen, italianua, produktibitate aldetik eta zera badala, gehiago produzitzen da bela. Baina, nire maneju hau da berrixan, izaten da nukleuak ataratzia. Orduan, erreginak sortzen dienian, gero erregin hori uhaldu inbia da. Orduan, uhaltzen da erlemanduekin, baina kanpoko erlemanduekin. Orduan, kanpoko erlemandu horrek, baldin badie erle gorrixanak, hor ja nahasketa bat sortzen da. Orduan, gure eskutan ez dago hori. Hori gure eskutan ez dago. Gutxi gora bera, zenbat erlauntzen inguruan gaitz? Nik 20 bat edo hortxe inguru horretan. Hon igual gutxi egongo die, ze negu partia negua oso luzia da, batzuk akau itzen die, orduan hon udaberrixan zaiatuko naiz, nukleo barrixak sortzen, eta gero horrek, zenbat indartzen dien, eta gero, gutxi gora bera hortxe biltzen. 18, 20, edo igual 22. Baina gero buelta horretan, bai. Baina negua gero ikusi behar, segertatzen da. Eta azkenengo urtetan egon dian negu epel honeik, hotza hundik ez dauenakin, oso jarraixan hotza hundik ez dauenakin horrek eragiten dau, zeure erleo erlauntzako purua hundixagoa edo txikinagoa izatiak? Eragitzen dau, udazkenean egoten dan listorrak, horretzek kalte. Negua oso gorra izan, edurtia izan, edo ondo etorri bada erlia, urte guztian ondo etorri bada erlia, jana ondo indau, eta gero beti estixak entzeko orduan, beti beheko partia beti estixala atzen dut zau, negurako. Hor gogor ikusten bada, negua hotzagatik pasatzen dau, baina egisa da asko sufritzen dabela listorragatik. Listorra hemen setiembrian ja peto dago, beteta dago, da, pasada bat. Bai, pasada bat da, eske da, iguingarrixa da listorran kontua. Orduan hor, erlia bai ahultzen da, bai ahultzen da. 2025ko guztakin ondio, ontxe hasiko zai, eura ontxe da bitzelako lanian, baina 2024kora fanda, zelako uste izan da, estixari dago kisonian? Gutxi, zeatik udaberrixa lana inbia zebanian oso egualdi umela juntzan, euritxue izen zan, orduan gutxi lana inzeben, baina eindako lana oso ona izen da, zer esanik ez dago, ez da? Hori da, ikusi besteik ez dago, premixua irabazitxa bat pentsaizo, bai. Ez dakit zeuk, oin eskuartian dagotzun esti hau, inork probaitia gurako da den, erostia gurako da den, zun noiz eta nune oten zara estixa, edo, akaso paserreko beste hainbat produktukin bebai lanian. Bai, nik azokara juten naiz astian 2 aldiz, joaten naiz uaztenetan, eta gero zapatu goizetan. Eta han eukitzen dut estixa, orduan nahi da benak erosi, etorri eixela. Urte danien eukitzen duzu, ala bakarrik? Saiatzen naiz, gutxi atarren, gastatzen gastatzen da, eta kitxo, baina, bai. Eta hori datorren urtea esan dut, 2025ko ustakin ondio betzaila hasi, baina aurre ikuspenak zentzu dira, o espero, ze espero duzu, 2024koa gaintiketia bentsat? Ba, ikusiko zelan hasten dugun, ikusiko, gero kaja batzu zabalduko itxuz da berzelan da esen. Baina esate dut doni arte, jaten emoten ibili gara. Hori,
Ez da belauko eki oso egualdi umela junda, euri seitzen da benean erlia barruan egoten da, eta egun honetan, egualdi gaurko bezalako eguna azaltzen danean, orduan hasten da, bueno, lanian eta polena jarraitzen, ekartzen da. Orduan, bueno, batu badau zeo zer, joango da gogortzen, bai. Bueno, eta akaboteko, Mari Carmen, aurrerantzien zer, alde batetik, estikaja gehiago, bueno, erlekaja gehiago, barkatu, erlauntza gehiago jarteko asmori bai, Gipuzkoako irabazi duzun lehiaketa hortara atzea gabe izena muteko asmorik bai. Bai, urtero joaten naiz debara, osea, debako filtrua pasatzen boz, urrengoa ja segama da, osea, dudaipez, bai. Eta erlekajai dago gizionez, zu hogei bai, hogei bueltan nekua, bai, bakarrik ibiltzen naiz, orduan, bueno, lan gehiago ez da behar, nekua daukat ja. Oso ondo ba, Mari Carmen, eskerrik asko zure baserriko atiak zabalketi erren. Bai, eskerrik asko zuei. Eta, bueno, sarixe irabazi duen esti honen ezaguarri eta iztoixa dana kontaitxerren, mi esker. Bale, mi esker zuei etortzi arren.